Nola da banera? Digital kontuekin eiber, Jesus gela irauditzen, problemekin Jose Luisek, goio kalkuloak egiten, zure pazientzia pronto, eduki guztiak biltzen, denok jardun gara gustoz, dugun horrena ematen. Ia datorren urtian, bakoitzak lotzen duen bete, ikasleak distortzia, guk hemen bezain beste. Zuek lortuko duzue, euren interesa pizten, bihotzetik erakusten, matematika maitatzen.